Gaurko hontan, Irati eta biok, eriotzaren inguruko istorio bat aukeratu dugu. Eta batzuk erranen duzue, eriotzaren inguruko istorio bat kontatu nahi diguzue? Ba bai, eriotza egunero gertatzen den zerbait da. Baina helduei zein gutxi gustatzen zaien eriotzaren inguruan hitz egitea, ez da? Ba guri, beti duritu zaigu, gai bat berezia, interesgarria. Nahiz da batzuetan, eriotza hurbil dugularik, pena handia sentitzen dugun. Eta horregatik, ibili ginen bilaketa egiten, eta topatu genuen Euskal Herriko leienda zahar bat. Amaiurren kontokatua dago. Ez dakit ezagutzen duzuen Amaiur. Nafarroko iparraldean, badago Baztan izeneko baiara bat. Eta bertan, Amaiur izeneko herri txiki bat dago. Eta duela 800 urte. Bertan, gaztelu bat zegoen. Ba, han gertatutako istorioa kontatuko dizuegu orain. Begira, erraten dutenez, aspaldiko garai haietan, gaztelua Amaiurren zegoelarik. Normalean soldaduak egoten omen zirena, baina noizean behin, agertzen omen ziren errege eta erreginak, bisitan bazen ere. Eta alakoetan, sumatzen zen haien presentzia, karrua jaundiak iristen baitziren, armairu erraldoiekin, aurkiekin, maiekin, dena ekartzen zuten herrira. Eta ondotik, gaztelua apaindu, ederki txukundu, eta bertan pasatzen zuten uda. Edo udazkena, edo bertzela udaberria, negua sekula ez. Eta gazteluaren ondoan, bazegoen borda txiki bat, eta borda hartan, bizi zen gure protagonista, Miren. Miren, pertsona pobrea zen jaiotzetik, gurasoak, fite galdua zituenak, txiki-txikia zela. Eta goizero ernatzen zen, tripan, zulo bat zeukala, gosetuta. Eta goizero begiratzen zuen bere bordako leio bakarretik eta ikusten zuen gaztelua. Eta utxik zelarik, ez zuen alako minik sentitzen, baina erreg eta erreginak bertan zirelarik. Eta hortzen zitzaion hango usaina, sukaldekoa, janari prestatu berriarena. Eta alakoetan pentsatzen zuen, zergatik da mundua horrelakoa, zergatik batzu daukagu hain gutxi eta bertzeak hain bertze, ez da justua. Eta hala, izten zuen aserre betez bere etxeko atea, eta biatzen zen herrian barna, eta aritzen zen lanean, belarra mozten, arropa josten. Eta gaua iritsi arte, etzen etxera bueltatzen, eta orduan ere, hartzen zituen oiaskoaren esur batzuk, uretan jarri, eta bueltaka mantentzen zituen ordu batzuz, zapore pixkat hartu, eta ura edateko, lotara joan aurretik. Eta hala, urte hartan ere, goseak pasazuen, uda gure Mirenak. Ikusiz nola, erregeak eta erreginak bazabiltzaten batetik bertzera bueltaka. Eta ondotik etorri zen udazkena, eta udazkenarekin batera. Euria. Eguraldi txar. Eta Miren, goizero esnatu, eta ibiltzen zen, baserriz baserri. Eta ondotik, etxera iritsi, arropa kendu, eta sutan berotzen saiatzen zen. Eta behin bere etxean zegoen, lasai nekatua, zopa noiz berotuko zen zai, eta entzun zuen. Harrituta gelditu zen, ordu txikiak ziren, eta normalean ez zuen bisita unditzi jasotzen, baina urbildu zen atera, zabaldu zuen. Eta parekoa ikustean, gelditu zen harritua, ez zuen ez ulertzen, eta orduan, parekoa zuzendu zitzaion. Gabon, Miren! Zer modu zaude? Akaso, ez nauzu ezagutuko? Baina ni, ezaguna naiz mundu osoan. Izan ere, zure aurrean duzuna, mundu honen sortzailea da. Ni naiz sortzailea. Eta gau, inguru hauetan barrenan enbilen,
eta ikusten duzun bezala. Uri, hasi eta ez da gelditzen. Beraz, utziko aldidazu zure etxean txoko txiki bat lo egiteko. Eta momentu batez, Miren hitzi gabe gelditu zen. Eta ondotik erran zion, ez! Zuri, zuri nere etxean txoko bat utzi. Zoaz gaztelura, begira zer egin duzun mundu honekin, sortu bai. Baina sortzerakoan gauzatzuk ahaztu zitzaizkizun, batzuk ederki bizi dira ezer egin gabe, eta bertze batzuk, egun osoa pasatzen dugu lanean eta zertarako, goze zakabatzeko. Beraz, etxe bat behar balin baduzu, lagundu dituzun hoien gana joan. Eta... atea golpez itxi zuen. Eta egun hartan, Miren eseri zen zu ondoan, eta sentitu zuen zirrara berezi bat, aspaldi sentitu gabe, pozik zegoen, eta ongi egin zuenaren sentsazioa zeukan. Eta hala, pasa zen urria eta iritsi zen azaroa, abenduare etorri zen ondotik, eta urtarrileko egun hotz batez, dagoeneko, iluntzen hasia zela, euri alerrari zuen kanpoan, tximistak entzuten ziren, eta bertze behin, norbaitek, bere etxeko atea jo zuen. Miren, berriz ere harritu xamar hurbildu zen atera, zabaldu zuen. Eta orduan bai. Ez zuen espero parean topatu zuena ikustea. Erio zara ez da? Bai, kaixo Miren, badakit ezagututa beldurtu izanen zarela. Baina ez zaitez kezkatu, gaur, ez nator zure bila. Inguru hauetan lan desente neukan egiteko, eta argiak neguan ez du haunitzik irauten. Eta euri honekin ez dakit zer egin, horregatik pentsatu dut, akaso, borda hontan, neretako leku txiki bat egonen zela. Utziko aldidazu sartzen. Eta pentsatu gabe, bere ahotik atera zen, bai? Eta biak, harritu xamar zeudela, sartu ziren, jarri ziren suaren bueltan eta Mirenek eskaini zion zopapur bat. Eskerrik asko, Miren, aspaldi ez nuela zoparik edan. Poliki-poliki, hasi ziren elkarrekin hitz egiten. Eta Mirenek, galderak ere egin zizkion. Erio, zure bizitza gogorra izan behar da ez da? Mundu guzia zure gandik eskapo. Eta eriok, ireki zion bihotza, eta kontatu zizkion bere sekretu batzuk. Miren, galdera bat daukat zuretzako, zergatik ireki didazu etxeko atea. Ez dut ongi ulertzen. Ba egia esan erio, nik ere ez dakit ongi. Baina ikusi zaitu denean, sentitu dut justua zela zuri atea zabaltzea. Akaso, zu ere justu azarelako, krudela bazara ere, izan pobre zein aberats, ordua iristen denarik. Helduena edo aurrena, zuk eraman egiten duzu, zein den, da ze etxekoa den, begiratu gabe. Eta hala, aritu ziren ordu txikiak arte solasean, eta lotara joan aurretik, eriok alaxe esan zion. Miren, opari bat egin nahi dizut. Nik ezin dizut ezer eman, baina akaso, habilitate bat lortzen baduzu, gaitasun bat, bizitza hobeki joanen zaizu. Hemendik aurrera, gaixo dagoen norbaiten etxera joaten bazara, eta bere ohe ondoan eseri ez gero, ohartu zaite. Ni, hanketan balin banago eserita, horrek erran nahi du. Gaixo hori nirekin eramanen dudala. Baina buruaren ondoan eserita banago, biziko da. Akaso, lagungarri egingo zaizu, nik proposatu dizudan eta eskaini dizudan abilezia. Eta hala, biak joan ziren lotara, eta hurrengo egunak, aurrekoak bezalatxu izan ziren. Lan eta lo, eta maiz goseak. Baina egun batez, Miren, plaza inguruan zebilen lagun batzukin solasean, eta orduan, entzun zuten, gaztelutik, deiadarra.
asmatu zuten nola, hainbertze zaldi geisten ziren, haien soldaduekin plazarutz. Eta iristean, hartu zuten pergaminoa hundu bat, zabaldu ere bai. Eta gorteko langileak, alaxi, kantuz hasi ziren. Herria, entzun, mundua, entzun, gortetik atoz. Guazan denok! Umea, entzun, herria, entzun, mundua, entzun, gortetik atoz. Erregina gaixo dago. Eta sizten inguruetara gutunak bidaltzen. Nik ezagutzen dut mediku bat erraten zuen batek. Nik aspaldi ezagutu nuen ere eta fai aldean. Eta ala, poiki poiki, Amaiurko herria medikuz betetzen hasi zen. Eta hortzen ziren batzuk Espainiarrego aldetik, bertze batzuk Parisetik, eta bertze batzuk bertze kontinenteetatik. Eta poliki poliki ikusten zuten denek erregina, baina inorketzakien. Erregina biziko zen, ala ez. Eta egun batez, Mirenek erabaki zuen, akaso, berak edukiko zuela erantzun ura. Joan zen gaztelura beraz, aurreratu zituen urrutitik etorritako medikuak, eta atea jo zuen fuerte. Erregea, entzuidazu, nik jakinen dut erregina biziko den edo ez, utzi dazu sartzen. Baina soldaduak, ateratzen ziren leioetara, eta ikusten zutenean Miren, erraten zioten joateko, ez urbiltzeko gaztelura, nahikoa zeukatela, mediku guzti horiek jasotzen. Eta bera, bertze behin saiatu zen, eta bertze behin, baina inork, ez zion aterik zabaltzen. Eta behin, plazan zegoen, lasai, deskantsuan, eta alako batean, sumatu zuen, urbiltzen ari zitzaiola. Erregea zen. Miren! Duela denbora bat errantzen idan, erregina biziko zen edo ez, zuk jakingo zenuela ure ikusi ez gero. Hainbertze mediku pasadiran ere gaztelutik, baina inork ez dit erantzun bat ematen. Beraz, ala balin bada etor zaitez orain, eta erraidazu, nere Andrea biziko den edo ez. Eta Miren, bi aldiz pentsatu gabe, hasi zen laisterka korrika jauzika gazteluraino, igo zituen eskailerak zabaldu zuen erreginaren gelako atea. Eta orduan, ikusi zuen, erio, erreginaren buruaren gainean eseria zegoen. Eta orduan, hasi zen laisterka joan zen lorategira eta pentsatu zuen, biziko da, biziko da, beraz pentsatu dezatela ni izan naizela horren arduradun. Eta bildu zituen loreak, zanpatu zituen urarekin nahasi eta ibili zen berriz ere golpeka. Eta abertatik atera zen zukua, eman zion erreginari, eta zin egin zion, sendatuko zara erregina. Eta handi gutxira, erregina lehendabiziko aldiz, zutitu omen zen hoetik. Eta erregeak, zabaldu zituen egun hartan leioak eta egin zuen oiu, erregina biziko da! Eta ospatu zen, erreinu guztian zehar. Handi gutxira, Mirenen etxera, etorri ziren gorteko langileak, eta eskaini zioten gorteko medikua izatea. Baina Mirenek, ezetz erran zuen, nahiago zuen, denen mediku izan. Eta hurrengo urteetan, aritu zen herri txikietan eta hiri handietan bere lana egiten. Jendeari, biziko zen edo ez, erakusten. Eta egun batez, Amaiurrera bueltatu zen, eta eraiki zuen etxe ederra, eta lorategi zoragarri bat, eta pozik zegoen urrengo proiektuak imaginatzen, urrengo bidaiak.
Eta orduan, lorategian zela, loreak biltzen, ikusi zuen. Eta ez zeukan begira da bera. Erio, zertara etorri zara ona? Zer behar duzu orain? Miren, uste nuen laguna ginela, ez zaite horrela jarri. Badakizu zertara natorren, normalean etortzen naizenera. Ez da posible, ez da posible, Erio. Ikusi duzu, zu badakizu nondik natorren, zer sufritu dudan, eta duela zer, bi hiru urte aldatu zait bizitza. Lehendabiziko aldiz zaukat etxe bat leio zabalekin, eta ur pixka bat biltzen aldut janari apur bat. Favorez, enazazu oraindik eraman, oraindik bizitzako onena gelditzen zait. Miren, behin zure etxeko ateak zabaldu zen izkidan, eta akaso ahaztu zaizkizu arrazoiak, baina saiatu zaitez haietan pentsatzen, justua nintzelako, ireki zenidan atea, ordua iristean, tokatzen zenaren bila joaten nintzelako, eta orain, zure ordua da. Eta diotenaz, egun hartan, Eriok eskua luzatu zion Mireni. Eta Mirenek eskua eman. Orduztik, Amaiurren, etxe bat dago, inguruan, lorez estalia. Eta diotenez, gaur egun, bertan ez da inor bizi, baina aspaldi, mediku fin eta argi bat bizitu omen zen. Eta Labazan, edo ez azan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zure etxeko plazan.